¿Estamos? Estamos ready. Venga. Buah, qué Play. asco. Money. Surprise. Make money. Hasi gara ja. Bai. No. Bai, ya está. Daramatzat azkenengo 10 kapitulu guztiak esaten, a ver si estamos riendo. Que ya está. No, que no vamos Gol bien, intro. A ver, Sorpresa, gaur ez gaude Jon eta Bio bakarrik. eh, Gaur gonbidatuak ekarri ditugu. kobazulotatik hauek. Ekarri dugu etxeko kobazulotik Foser, eta Bai. la kabernatik Eta Aimar. hemen Espainiatik ekarri dugu Espainiatik Aimar. zuzenean. Vale. Ez du egin mitiko, tu Aimar, Madriletik zuzenean. Ni zaztik nago. Bakarri daukagu plano bat. Eta zer? Beraz, pum, plano ahí de golpe. Agazen ez, ya está. Bueno, Buah. plano bat Ez momentu. dago Edozein sorpresa. momentu A da, ver, Joanek mugitzen du azuma eso y... No, broma da. baina bueno. Ah, bueno, Azken espera. kapitulua da. Horren. Ez dugu esan, azken kapitulua da. Aitorretan nekatuta gaude. Aurreko kapitulan etorriko gara Darra eta Biok bakarrik. Ez dut uste. No, ni Ez de dut coña. uste. Uda Ez da, da jango. Uda da, oraindik ez, ofizialki ez, baina uda. simulatu dugu pixkat Summer Editiona, eta horrela dituko diogu gure podcastaren titulari, seguramente. Erabili dugu pasaden Summer Editiona izan zelako hit bat, eta... Honena, A ver si cuela, ¿no? A ver, edo EH Tropicala Fit Pradales, edo Summer Edition zer da hau. Nauritu EH gara. Tropicala, igual, Ez mazo EH Tropicala. EH Tropicala, Fit Bingen. Finbingen, egia da. Bingen, Aldatzeko. in the beginning. Ini de binginging. Bingen, Gaur ez daukagu eskaldetarik. Ez Ah, daukagu ez. ez sekziori. Joder. Zaki zer den hori, Jon. Novedadea. Gaur etorri gara, elkarrekin hitz egitera. Ya está? Ba, espaldiko ez garela ikusten, orduan. Horregatik. Segi hau nahi duzu. Zertan egon zaret, txaboles? Ze win. Ni, bueno, grala egiten egon naiz. Eta grala, Bai. Grala. amaitu dut. Eta amaitu duzu gora, zorionak. Amaitu dut, duela, bedi. Txalo. Bueno, amaitu. Eta hasi dugu kapitula berandu, Bai. zorgatik. Ni errua, bai, markatu. Zertaz egin duzu grala? Ez dakit. Ez Kuantifikazioa, Vale. puta mierda. ara usartu berez siglak izango litezkenak jartzera? Nire gralaren siglak. Ez, Osea- gral beharrean, gal. Hor, Ah, pizkat gal, bai. Pizkat gala da, sí. Gerraren ingurukoa da, así que bastante gal. Hemengo gerra, gerra euskalduna. Gerra... osea, esan genezake ese dela bat grala, No, ez. ez da sartu txista? Ez da sartu. Ez, baina, Yo bueno. ni me he enterado. Osa, kobratzen duenetik txista. Bat grala, Izan da urtea raro. bat jar, bat Tía, gral. me cago en Dios. Nik oraindik ez dut. Me cago en Dios. Ez dut harrapatu, Nik uste dut improvisatzea ez dela zurea, Zure rolloa da... Idaztea eta improvisatzea. Bueno, Broma. que alguien me dé un boli. Esan bara aldaketa asko egon direla podcastean. Osea, gu podcastkide bezala uki ditugu aldaketa asko, urtean zehar. No veas. Egona izazkenengo egunetan begiratzen pixkat reels batzuk, gure reels batzuk. Hostia, rilsa. Kontatu reel bat. Rilaren Lehenengoa. plurala? Ril, Bai. Reels. vale. Eta Ril batzuk. goratzen naiz esan genuena justo Aimar, Aitor eta Iruro gauden batean izango ginela chatboya, Bai. performative maila Aha. eta kaskamotza. Eta esan behar dut, hileko produktua funtzionatu duela, eta ja, ez nagola buruzoil. Egia da, Epa, Egia da. matita de pelo. Mulet. Bai. Izan da urte gora beratxua guretzako, Bueno, intentzio honekin egin dugu podcasta, baina argi eta garbi, hori beti. utzi behar genuen Usue Chamorroren podcasta eta gero. No, bueno. No, Bueno. gerokoa izan zen. Bilalena eta Eusue Palatesena eta oso ondo Bai, ondo gero hasi. Ezin dugu espero, Bai. Bilaren beti, ez zen ostean, bai. ezin dugu espero beti, faman Ah, no, bizi, zenbaki honekin, bisita askorekin, eta dena delakoa. Osa, izan gara pixkat la vida moderna bezala sasimiak egiten, azkeneko asteetan. Bai, literalmente. Udaberriko sasimia. Izan dira- Kapitulu oso gogorrak. Bueno, a ver, sin más. Gogorrak baina indartsuak. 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 Batez ere. Nik uste, agian, Ikusten egon zara, Imar? ez. Ni bai. Baina, a ver, Eskerrik asko, Jose. Danak ikusi. Madrid, Grala egin beharrean, No, baina, Normalean, ikusi nuen, barkatu, Zein ikusi. bizarra mostean ikusten dituen. En plan, rollo, bizarra mosten nuen, eta
Eta hori, jartzen nuen hor fondoan, eta puta madre. Osea, oso ondo. entzuten zenigun... Eta batekin atzetik. Ez, esan ni ikusi ditut Bilalena eta pasaden, bueno, duela bi aste... duela bi asteko uste dut, edo... Igual ez zen baina ez honek. ditut... edo hiru asteko ez dakit, Bai. baina ez ditut guztiak ikusi. Ez, nik Eta desde hace bastante. Baina eske nik uste bakarrik bi izatea eta gonbidaturik ez izatea da un poco baita el... A ber, ez genituen lotzen gonbidatuak laurekin gonbidatuko ditugu Ja, birekin. egia da. Osea, nik ez... Iristen ez- ginen- Bueno, azkenengo gonbidatuak etorri dira gu bi bakarrik egon garena, eta zu bakarrik egon zarenean Bai, Amondorekin. baina dinot gehiago podcastaren ardurapean. Bai. Baina nik uste hemos pecado un poco de o sea, aspirazio gutxi izan dugu, en plan, rollo, nik uste, en plan, Hasieratik, Aimar. bai, baina aspirazio digo, en plan, rollo, Aitorren, jendea gonbidatu, en plan, a cascoporro, Bai, digan, bai, ez, bai, o, ¿quién ya, coño sois? claro. Edo, batzuetan bueno, igual suena la argi dago. flauta, eta ekartzen dugu jende guapua, y tal, que, Eta gian, pekatu dugu ere bai plantilla esan ditzen, saiatzen. Plantilla? bueno, a ver, No, dinot, joder, eukitea bizpairu pertsona interesgarri zuek ezaudeten bitartean betetzeko bueno. eta beti egoteko. Hori bai, edo gu gauden bitartean, Gu gauden bitartean betetzeko, eske gu ez Gure dago- oporrak, gu ere oporrak hartzeko, Rekortean aldaketa, no? Bai. De hecho, azkenengo kapitulari ez genion egin ez da karatula, ez nion egin ez da karatula. Ah, ez? Eso. Geratu da hor, seko. Ja kontatu nahi zen. Osea, geratu da pan con pan. Bueno, eske, nik ikusten ditut traibea. Raiban ikuste dituzu, goa, tío. El bipe, Zer rollo, gotzen dutenean, zehartzen naiz, ikusten dut, eta... Joanek Kat. qué guapo. Director's Cut, bai. Es como, o sea, nire, The Voiceekin, The Voiceko kapitula ateratzen zen, asteazkenero. Pues, ikusten zutenean, basteritxiko kapitula, dreberan, ni hor nengoen, hor. Zemos azkenengo denboradia? Zein. The Voice. The Voice. Beste zenuen, basteritxikoa, The Voice. Sin más, sin Nire más, zait asko gustatu. sin más. Ez dut ikusi. Sin más, azkenengo kapituloa eta azkenengo kapituloa decente, lehenengo kapituloa oso ona, eta besteak, Baina txakurrena oso ona. denboraldi guztiak joan dira horrela, no? Osa pizkat. Ez, Ez. lehenengo, hirugarrena arte oso onak izan dira. Ja, hirugarrena eta lehenengoa bereziki. Ja. Gero laugarrena pizkat bluff. Baina formula gortu dute askar, no? Osa, Bai, bueno, oye. da palo que daba. Bai. Atera dute... Zelo kalkarek atera du... Bai, Teresa Atera dira? Ibarria. Atera da ja. Noiz. Gora aste bat, o... ¿Qué Bai, dices, por ahí. flipas tú? Menos, Bai, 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 por bai. 4 perras deitzen da, no? Bai, si... Pasatu zidan zure Aldi grebak nengoen, beste egunean. San Diego. Pasan astean uste dut atera zuela. Hau zer? Zero kalkare. Zero kalkare. Ah, bai. Osa, nik ez dut ikusi, Ah. Osa, geratzen zait ikusteko baita pasaren denboral. Osa, beste denboral. A ver. Ikusi dut Gar- contar por la línea de puntos, Lagun baina, fascistarena. baina bigarrena ez dut ikusi. Baina, bueno, ikusi nahi dut. Bai. Zu, ba, ikusi behar du, si ni oso salea naiz. Si Ostiralean atera zen uste dute. Ostiralean. Entza gure laguna badauka komikia. Fome ere. Baita? Ni baten bat badaukate bai. Programara ekarri zuen egun batean. Ba, izan dira tretzo egun askotan zera. Bai, gaur, no, pizka. Bai. Egon dira, ikusi, no. askotan hasieran jartzen dituen hemen atretzo moduan gauzak, eta azken dituen komentatzen, en plan easter eggs. Bai, baina egon direlako bizpairu temoraldi baten. Ez da, bai, bueno, Bai. ja da. Bizpairu podcast arcos mota egon dira. argumentales. podcast, bai. Larra joan arte bat, Claro. Musikaren no, podcasta, izan zen. larra joan arte. eta gero ja... gerokoak. Martotiko ona, sashimi. Zetik ona izan da sasimazo Kaos. historikoa. Baina, oye, soriontzekoa, porque egin duzu, Ba, bio bakarrik. Egin dugu egin ari izan duguna. Sorry. Zein Azkenenero. azken Aurreko astean ni pozik nago, Bai, ni baita. Osa, hitz egite du pixka neketik. Nekatuta ninguela, aurreko astean, ja. Mhm. Zuten nuen, baina ze behar daukagu astero grabatzeko hau. Hay que matar esto. Bueno, Aunque sea de moraldia, no. aunque sea de moraldia, dinot, Osa, energiarekin hartzeko. Nik uste dut hasieran genuzken indar horiek berrartu nahi dituala. indarrak edo konpromesua, no? Bai, baita. Baina, a ber, nik uste ere astereo egitarena pizkat gogorra egiten dela askotan, eta gero zuek bakarrik egotea gainera, pues, zueri geratzen zara iderik gabe, eta askotan pues, komentatzen duzuna, eta ikusten duenan entzat, pues niretzat, de puta madre, porque interesatzen zait, baina, pero al público,
Horregatik urrengo urtean sartuko gara movida guztietan, eta hasiko gara, jarraitzen badugu, sartuko gara jende guztiarekin, en plan, este es un vendido, este machete. es un cabrón, este es no sé qué, A plan, machete. hori egiteko Hau gisa, Zortzea bif. zero beef. Sin fallo. Bueno, ja. Bueno, ja. No? Pasain urtean medio izan- beef. izan Eskerrak, genuen, baina, bueno, Medio jendeak beef. agian ez daki. Medio beef euki dugu. medio beef arreglado, gabonetakoa. En eso ditzen horretaz. Gabonetan? Bai, konpondu De zena, legendari, konpondu de zena. legendari. Konpondu The zen man. bat, bai. Buah, ez da nigo gara Hombre, Iñigo Arza etorri zen podcastera, Erdiaraniko programarik onena. Eta bai. bifa? Aizea etorri zenean, Hori da. aipatu nuela, aber joaten zara, joder. itera, ez, komentatu nuen Inigoren izena, eta esan zuen Inigo, hemetik, oie, zertan zabiltzate, nitaz hitz egiten, ezagutu nazazue. Ezagutu genuen eta sorpresita. Baina ni hori ez dut kontxeratzen. No. Ez da, Erdi, esan duelako. ez da pasatzen badeko bifaren antzera, no? Ez, aurreko Toni Serranok deitu zuela, Hey, yo. Hey yo, Baian aldea. yo era el Plan, mayor you say, Aiaraldeko These guys Florentino right Pérez. here are talking trust about me. bring me the gabagoo. Oye, Airaldeko Florentino Pérez, Bai. Fíjate. Igual de senil, Aiaraldeko senil, Mocos. joder. Igual bai. Aiaraldeko Pablo Pablo Mocos. Motos da... Una pista gehiago, ¿no? Bai. Este mi colega. Aiaraldeko Pablo Motos. No, broncano. Ah, ni. No está viendo. Gure broncano da. Aitor gure broncano da. Ja, orain gehiago, lehengo baino gehiago. Frisom. Digo, Grisom. Eso es. Gilipollas. Sí. Fisikada. Bueno, Alatu gara, Aimar, orain Madrid darrazara, Bueno, partxalki, bai. tetuanekoa. Tetuanekoa. made in the Ahí está Tetuan, tú. Zelan, Zara, vamos a Madrilen. Ondo, la verdad. O sea, bueno, heldu baino lehen, nire lagun batek esan zidan, Madril zela, o sea, hiri bezala, como, erretxaza, baina gero jendea, como, nahiko ituta dago, kanpoko jenderekin erlazionatzen eta bar, eta beti dago, como, o sea, edozein lagun taldetan, sartu zaitezke, eta kogen, eta oso guapoa. Eta badaude plan asko egiteko, pues, que azkenean kulturalki bien de movidas. Asko dira, ordaintzen, baina, bueno, sin más, en plan, azkenean, plan, Kulturalki, bien de movidas. Titularra, bai, kulturalki bien de movidas. Punto. Eldiario.com. Eta, gelditzeko asmorik edo intzuliko Yo, zara, pues, oraindik ez dakit. O sea, tengo que ver. poco. Bai. Dugu, urrengo denboraldian. Ikusiko garete. Ikusiko dugu, bai. Ikusiko dugu, hurrengo Horrela, depurazioa. batean bai egingo dugula zuzenekoa Madrilen, no? Bai. Jat masara, egin beharko dugu. Demoraldi honetan sorpresa handiena izan dena, Aitor famatu egin zaigu. Jode, zifamatu, Bai, oraindik ez. Bueno, Bidean dago. hostia, ja egon zara Iruña eta Deban, no? Bai, baina oraindik ez dut autograforik sinatu, Ja, baina ez duzu Vigo Claro. Reelsik. Ez. Hori egin behar Dauzkazu. duzu. Bueno, dauka bideo brutoa. Sorry, Da ez duzu Vigoko? es que hay que ponerse, Cuenta un reel. Cuenta un reel, un reel. ¿Qué? Chiste bat, digo, sin más. Hombre, Tonteria. ondo egiten baduzu, deituko zaituzte limbotik hor. Claro. Bueno, hori limbo egiten baldin bada, Se ba. Ez gau pasa dagoen etxo orain, ez dakigu ze gertatuko den. Esa da beste Bueno, tipoarena. o sea, ez dakit. El broncano. a ver, ¿qué? Auka pasa zer da. Julen Telleria dago Hori, orain, vale. Eta limon Aitziber grados. Hori da. Baina justo amaitua Aitziber gradosen denboraldia, eta atzera gau pasa... Baina nik gau pasarekin daukat... No. Ni ez daukat ezer. Tú ez zer esango, por acaso te llaman, eh? No, Cabrón, ez ya. daukat ezer, ez du gustoko. Osea, no. Arsimaz da, beti formula berdina. Baina, Baina, joder, sí. baina naiz eta formula berdina jarraitu, hostia, super turia iruditzen zait. Hombre, baina eske Euskal Telebistan duela Joder, zenbat baina- ez dela baina gauza Limbo. txuri bat egin. Limbo, Bueno, limbo bai, egia. Baina limbo... movida, ez osea, txuri bat egin. berez formula berdina zen, Txuriain da dena. baina Bai. zen Hori, barkatu. kaotikoa. Pues Bai. la revuelta moduan. Nik Zein uste gauza egiten dute, zen dena super txabakano, eta Ja. hori da gazteo guztoko duguna. Zango nuke, Nik usteko David Letterman, baina... Ah, ba.
Baina zu ezarelako gaztea, txabito. No, baina hori, eta gau pasa igual da, saiatzen da gazte izaten, baina ez da ingaztea. Da, limo da gure la resistencia, eta gau pasa da leitmotiv. Bai, No, bai. Mark Giroren Mark programaren. Girorena gehiago. Bai, Ja. bueno, bai, igual bai. Dificultoso hori, Ez dut ikusi kapitulo Nik zorbak. ez da. Zeinena? Gau pasarele lengua ikusten, Mark Girorena. Ni zut ikusi ez da. Giran. Giran. Ez dakit. Nik ez dakit. Eskotan, Galizia erra den edo. Uste katalana dela, baina. Katalana da, Hasieran hombre. pentsatzen nuen Galizia erra zela, ez dakit. A ver, zergatik. Mark Giro, Hor, Late Robert. Late Robert. Sí. Spider gallego. Spider gallego, tal. Eta... Sin más. no, baina hori, Aitorrek amaituko duela telebistan. Mundu guztia edaki. bueno, igual, Oye, Edo nik ez- gaztean, edo irratian. Gaztea, ez dut nahi, osea, ni publiko aurrean lan egitea. Osea, goiten dut así por las risas, baina. Claro, Bueno, por las risas, ¿no? hombre. Literalki. Hemen justu ez dago publikorik, egia esan. Ja. Hau, Publikoa daukazu bakarrizketan. Publiko digitala. Ba, Publiko digitala. osea, horri buruz ari naiz. Vale. Baina, osea, Baina, claro, ez gustatzen ari? osea, bai, baina ez dut igual profesionaltzat hartzen, hau. Vale. Oraindik. Hobby hon. Ni lanpostuan pozik nago, orain. Nire etxean, Nahi. inork ez da molestatzen, mi puta bola. Gazteak etxea dintzean, igual cambia ese teñor. Cuando paguen los Igual taxis, Jamás. Perras. Igual praka batzuk De jantzen bildu ditu. dollars. de $1.000. Arnaldo dólar. Arnal dólar. They make me rich. Bai, Baina hori. Momentuz, ekainak 11 sodupen, usteguna, confirmado, confirmete. La promozio. ni ez diate kontrako esan. Poster eta biok genokan beste proiektua, eta ez dugu hasi oraindik. Jodizizko. Zein da beste proiektua, ber? Ni pres nago, Ni pres nago, Bai, preste egon behar gara. Baina, en plan, Berdina. Berdina. editatzeko, bigarren bueno, denbora. editatzeko, bai. depende ze, Erresa izango da dena. baina depende ze, Zaiena, The Officeen, spoiler da, baina The Officeen egiten bada, hori nik uste pixka zaila igual dira esango dela. Bai. Porque korte gehiagi esango ditu nik uste. Bai, Baina, bueno, A ver, egon nik- nintzen plan, pentsatzen... depende, Baina hori para la tension span. Bai, sí. Jende- denborarekin bada, No, denborarekin bada, Ideia da, baietz, ideia da, orain Joserrek amaitu Bai, dela berrartzea, bizka. bai, orain. Nik ere denbora gehiago daukat, osake. Bueno, sí, ondo. bai, orain aldugunean danok, hasiko gara ja grabatzen zerbait, o Bai. behintzat, garatzen. Orain abaritzen dugunean atzera kontua, orain hasiko gara lanean. Sí, abuztuan egin genuen dena, así que atzerako... Aste betean, osake, orain denbora gehiagoarekin seguru. Ondo. Ja, gure dibortzioa Bai. eman zen, Jon? Bai. Hostia. Osea, medilodio bat egitea Joserrekin da, mudantza bat egiten duzunean bezala. Joder. Sí. Non dagoen hainbeste tentsioa, dago atzera kontu bat, botako zaituztelako pixutik, eta Joser hasten da esaten, sartu behar dugu derrepende, paiaso bat, ertzaina jantzita. Nah, Gero txarra, grazia egiten duela, eta nik ez dugu ikusten. Bueno, Arginanoren movida bezalakoa, no? cabrones. egia da, ez, barregarria, ez? Txorra, Santa Gehienez nire jasan, enekoren izan zen, baina gero apuntatu nuen eta kriston grazia gentzidan eta komentatu nuen, aquí diciendo la verdad, o sea... No, gaur da, gure programa da backstage. Bai, da bastante BTS. Behind the scenes. Behind the scenes. Scenes. Joder, bai. ETS. ETS zergatik egiten dute plan, bagoaz, bueltu gara, bueltu gara. Nahi dugu bideratu. Ifa botako. Hasi ETS-erekin, eta ni gero jarri. Badaukate, Madrilen kontzertua izan zenean, eraman zuten como sapi batzuk. Bai. De la gira, edo ezakete, kontzertuarena. Eta, Emulatzeko herriko jai Baina batzuk. hori ere egin dute hemen Bilbon uste dute. ez dakite, igual girakoa da, Bai. edo ez da. Pues nire lagun batzuk, ETS-en kontzertuan kolatu ziren, ez dakit, zelat, baina kolatu ziren como justo azkenengo... No, badakizu, eta No, esan ni kamari idea. kontatu Azkenengo nola bi- kolatu ezaren, ETS-en kontzertu batean. Azkenengo bi abestetara edo, eta pues, hartu zuten sapi bat, lotu en casa. Ah, vale. Hori zen. Bifa. Walapopen No, igual Bifa ez, kontzertuta baina- dago, Sí, hombre. 10 euro. Mucho friki por Spekulatzen. ahí, Mucho friki por ahí. Ez, baino ETS gorrotatzeari ekin dio.
normal. Preferido. Es que, Ez, a ber, Marco, osea, ez dut inoiz ETS entzun. Baina inoiz, A ber, nik ez. bai, Ni nik bai. bai. Joder, Araba euskaraz baina ginen zuzara normal. oso gaztea, chaval. oso gaztea, sí, super gaztea. Joder, bai. Gu, 14 urterekin, E3-erekin, Ara euskara. lehenengo diska da super ona. Hacia la luna, Pero Claro. ni, no sé, Nire lehen nunca. kontzertua izan zen ETS. ETS-rena. Bai, justo. Joder. Pernu ocho- bateak saldu ziren. 8 maiotan egon nintzen Naro Olabarriarekin, eta esan zidan, buah, hemen izan zen gure lehen kontzertua. Jo, bai, es verdad. Ni ETS, gogoratzen dut, 8 maiotan. Duela, pues yo que sé. ni gogoratzen dut, orain hemen Laudion, etxe bizitzak egiten ari diren parkin horretan, txosnak Bai. zeudenean, Hostia, eskuza garategiaren ondoan, hor entzun nuen ETS, kular. Zegoen mertxan postua, ni 14 urterekin, joan nintzen korrika, Laudio osoa zeharkatu, nire amaren gana, ama mesedez, utzi dirua, erosi barro kamiseta bat, eta utzi zidan, botatu nintzen, kamiseta erosi nuen, eta etxera. Horatzen? Guapísimo. Bai. Eta piloa jantzi nuen kamiseta hori. Golatu berri naiz kamisetas. Bai. Beltza, Beltza eta jartzen zuen hemen ETS, Tos jazta. Sargento. Osea, Bai. ETS handiz, eta txikian, entol, Hostia, depende Sargento. non eramaten duzu. Ja, osea, Igual New Yorken hori. ETS da inzarra ze, No, guk baina bera bestiak. claro, ETS, osea, diozu porque da enfermedad de transmisión sexual. Bai. Baina da, ingelesez da ezberdina. Egia. claro, cabrón. Bueno, da igual. Baina, bueno, Madrilen... En Harlem fijo ETS. Alfredo Duro! Alfredo Duro egon zela Antol Sarmientoren kontzertuan. Egia. Bai? Bai, egin zuen bideo bat. Qué guapa bueno, canción. eta- Más... Orain esan zuzuna Alfredo Duro, esto, Junlin atera zuenean duela gutxi ezakit albuna edo abesti bat, Mhm. como videoclipa zela, como, no sé. Bueno. Twitterren komentatu zen Bai, lo de- asko, eta Joya milagrosa. de Needle Drop, Antoni Fantano, Bai. zitatu zuen Alfredo Duroren tweet bat, Ah, no jodas. criticándole, bai, en plan, gente no sabe de música, edo horrelako movida bat izatea. Ja. Hostia. Curiosidades a Baina sin gu más. ez da, enbeta hemen gaude. Qué boler. Sin más. Kontatu zidaten, zetaken azkenengo mitoaroan, Bai. egon zela Ignatius Farrai, besteak beste, zeudela Antxon Telleria eta Ignatius ensaiotan, eta Ignatius, como que joan zela ara, eta ez egin, ze hostia zen zetak ez mitoa ez ezer, osea, berari izan zioten, etorri hona, eta anima ezta, eta bera, bai, parande. Orduan, zegoela, eta holan, pues, ez dakit, eskantxo baten edo, gaitu ziola Antxoni, oie, hau, zetak, ze hostia da, zetak. Eta hasi zen Antxon esaten, zetak da sentimendu bat, ez dakit zer, tal, no seke, eta zeukaten pinganillo bat, eta pinganillotik, Aztu zain nola ditzen da abeslaria Peio repara. Peio Reparaz esaten en plan de que no, Ignatius, que no te líen, que lo otro explico, que no. No, ni azalduko dizu zer den mito aroa. Inork ez dizu txarto azalduko. Eta el Ignatius eta es que imaginatzen dut, Mitu aroa. imaginatzen du gero Ignatius barba. ultra quedado. O sea, asaltzen como super intenso, zer den mito aroa, zer den zetak, Baietz, Eta- Ignatius. eta Ignatius hemen, Miazkatu guapísimo. iezazu titiburua. Sí, vamos zen. Ignatius hitz egiten eta Toma, zetan empezar, Ignatius. isilik, porque habla tú con Ignatius. el mejor. El mejor. Juan Ignatius, Ignacio Delgado Alemani. Bai. Urren urterako. Ke? No, Urren urterako, Bueno, gortako. beste uda honetan, uda honetan, ze zer, hostia. uda honetan, ondo Uda pasatzea. honetan. Ostiral Unos honetan, reels. ostiral honetan kontzertuak gaztetxean, eh? Bai, la promozio. Bai. Ba, Ostegunean? Betuko ditut, eh? Ostiralean. Ostiral honetan. Bost. Dena, Dena? Denetan. Garazi barrena, eta Amaiur barrena, eta gero... Maio Garazi. Garazi, guri eta guri bost, bost. guri bost. dena, eta Dena. Zuian gozara, ezta? Dena ikustera. DJ Katiuska. Bueno, dena ez dakit, baina kontzertu baten bat ikusiko dut. Qué buena. Hitor, tío.
Hori gozatu behar duzu. Orain hartu du hori Hostia. personalitate bezala, está en plan como... Croquetas frías. No, pero como- no, hori da, ya nire pentsaetatea. Nire kuadrian daude potrotaraino nitaz. Vale, bueno. Bai, eda hori. Ez dut esango. Abokaturik gabe ez dut. No comments. ¿Cómo ser? Nire abokaturik gabe. Baina zein zan... Como la quinta enmienda. Ados nagoen edo ez. Nire kuadriakoak potrotaraino daudela. Ah, esan vale. dut. Eta galdetu diote Fonberi, ea dos dagoen edo ez. Eta jonek Publikoak esan galdetu du, dio Fonberi. ez duela, abokatu baten aur, Claro. bakarrik Osa, itzengo niri duela, joitzen dian da abokatu galdu baten ala aurrean. aukera borrokatzeko titulu horregatik. Sanilla ezin da izan kuadriako barregarriena Bueno, bakarrizketalari bat dagoenean tartean. Horren borrokatzen dut underdog. Bakarrizketarari proiektu bat. Underdog izaterik. Underdog bat naiz. Bueno, Ni naiz bakarrizketarari proiektu bat. Ni bakarrik egin ditut probalekuak. Probatu ditut txistea. Paselan. Listo. Ondo. Txiste honak. Batzuk bai, beste batzuk ez. Oye, ondo. Hombre, denarena, orain esan duzula Hori izan da impro, hostia, oso ona, Open And- mic. underdogarena. Bai. Imaginatu, hori, bakarrizketa probalekuetan izatea apostuak. Eta Bai. underdog bat, Bai. eta, pues, gehien farregarriena irabazten du. Dog Bai, bai. comic Ya, fight, Para extender en plan capitalista. Jordi Wild. Artekari egin, David Suárez. El tipayo que cuenta chistes. Es de aquí. El tipayo que cuenta chistes. Bai, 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 bai. El tío del confesionario de Juan Dávila. Tu mítico. Ah, Bai, bai, bai. guau. Dávila, hori. Dávila. ¿Zipaio da o qué? Bai, Ikara zen, bai. Ah, bueno. Este loco. Igual hay que... Eta gero egon behar da urtik cenando con Pablo, otro paio retirado. Baina hori txisteak. Oito. Bastante chiste da, bera, de por sí. Bai, hori bai, baina. Promo desenteak egitearren orain ere, Bai. Laudion orain ekainan ostiralero egongo dira bakarrizketak. Egia da. Da, Probaleko. Ez, El de la furgoneta. bai, Egia. Bai. furgonólogo hau. Bueno, de fútbol. Fútbol. Chaval, ¿de qué equipo quieres ser? ¿De qué equipo eres? Del Alavés. Y cuando si te pagara el Atleti, ¿cuánto vendrías? Egongo dira, Badakizun orden, tipo. Bai, no. Da, gero, Tazonen Atletiken partidak euskera. bueno, No lo ditzen da, bai. Julen... bueno, behandu Borla. goaz, Ese... egin hori dira ja bi, Barkatu. barkatu, ez, Anda. barkatu. Bi egin dira ja, baina ostiral honetan egongo da Arantxa Treus, erderaz dela, baina bueno, tituloa da Sexo Débil o Carayo, Igual da. eta gero ja ekainak 12 Julen Otro Aspe. gallegok. Ordaindu da. Rayo. Forza Deport. Es que... Hori Julen Aspe zeukan... Mhm. Bueno, nahi ikusten nuen. Reel bat. Hoi, ez monotema, reel. Eta zen Julen Aspe komentitzen Atletiken jokaldi bat. Por la mañana café, por la tarde ron, maroan sanadi agertu da. Ya está. Egia, bai. Eta Bai. pasaden egunean izan zen Rayoren finala, Conference Leagueko finala, eta egon nintzen Baiaka zen. Eta hori, Rayoko fanak kantatzen zuten. Por la mañana café, por la tarde gol, llévame a Leipzig y su corazón. Bai. Bai, eta gracias. Realekoak ere hori zuten, Con Horri Oskar. Vale, bai. vale. Ah, es verdad, bai. Es Uste verdad. dut, bai. haiek, bueno, igual haiek hasi zuten lana. Ez dakit. Capaz. Zintzuk dira pioneroak? Encánticos. Vallecano, Boca Juniors. Bagitusak. Boca Juniors. Gipuzkoarrak edo Bizkaitarrak. Bagitusak, beti. Bagitusak. Usoa laudio. Bakizue nik datorren, hori datozen Euskal Ateak, Euskal? Ateak, Ez. A ver. zakizu joan? Ez. Kontatu, a ver. Nongoak diren barkatu. Nongoak Koak dira, dira Gipuzkoako ateak. efectivamente, mi colega es subnormal. Nongoak dira Euskal Ateak Gipuzkoakoak. Hostia. Eta jonek esan du, nongoak dira Gipuzkoako Ateak? Gipuzkoakoak. Ala nare, Zagarra, no? jarretzen dute Gipuzkoakoak izaten, no? Hostia, pero programa hau ez ikusi, mesedez. Osea, Ah, uste dut, botako gaituztela, ayer aldetik, osea, horren urtean, claro, baina Gaur ez dugu amaituko botatzen zituzte. ezin digute bo, joaten badin badara.
Orain me cuenta una de Eugenio. Era Era que diu. Galeak ez daki amaika telebistak kontratu bat pagatu digu horren urtezako. Hau da Amaka telebista. Amaka. Claro, udan, amaika telebista bihurtzen da, amaka telebista. Udan zehar ez du askorik planteatu. Reels. Reelsak egitea. Pasaren urtean bezala. Bueno, pasaren urtean izan zen Reels bat. No? Ez, Bai, zurea, San Pedro Pegotakoa. Oso ona, Eta izan zen... Onena. Hostia, eta horrek Jeremia udan izan. planteatu genuen egitea udako Reelsak. ja, Peñari planteatu zen. planteatu genuen. Osea, Ya bidali está. talde batetik- WhatsApp eta ez No, erantzun. claro. Dago, Egon zen. WhatsApp talde bat, Summer Edition. non, uste dut, esela SR idatzi, Idatzi zen. Bai, idatzi zen, Ezer idatzi zen. ezer erantzun. hori. Como lau... WhatsApp bat zegoen? Idatzi zuen Bai, le... WhatsApp talde bat dago. Eta nik nengoen. Bai, Zegoen ni arreba, Una sorueta. una sorueta. Ah, Señalando, Eta ez zuten erantzun. Zure arreba. Catch me if you can. Una sorueta. Sorueta atrápame si puedes, en egonda. Bueno, eta gero, deitzen nahi zueni, famatu. Una absoluta egon da, Patxi Alonso egin tu. Qué ilusión, qué envidia. Campaña, ez da? Osa... Ilusión Patxi Alonso. Benetan. Es súper irónico. Ah, vale, o sea, vale. horrible. Vale. Aitor Baserrete, atrápame si puedes, eragoten. Badago entrenatzen, Gaztean ateratzeko. Madre. Ilusión, Kaina Kai. Se ha visto ahora. Guau, está guapo el single, Hablando veo- de que veo singles. dos caras. Hablando de singles. Sí. ¡Ah! Vale. Hemos. Siempre Bueno, single, sigo soltero. DMs abiertos. Pero vale, ez, baina, A ver. baina, calma. atera dute singela Norman Bates. Norman Bates. ¿Cómo que? Ja, esan du bat. No, Guztietan bezala bat jarri du. Bai, Guztietan baino lehen. el nuevo pop. Eskerrik Noa asko. pop, Sondo. Bai. Bai. Zaita, bestia. niri baita. Osea, eske nik entzunda ditut. Osea, bueno, entzunda ditut ez. Baina, azken bi hilabetetan edo, Mhm. atera dira asko karteletan, en plan. Bai. Bai. Buah, Bark, Norman Bates. Ez ez dakit zer, Nik Norman entzunda- Bates. Entzunda neukan, akertaldearekin duten abestia. Mhm. Ez dakit horren- Eta nago naiz hori. hori entzuten. Ni pendiente nukan haiek entzutea, eta, bueno, justo, lehen komentatu duguna, eta, bueno, hori, Los Planetasen estilo daukate. Bai, atal batzuk bai. Bai, como, ni hori entzun dut lehen, Eskatu gainetik. Hasierako ritmoa, tienen Planetas. tintes. zuk nahi duzu, ez dakit hori ez dakit den bridge edo, Bai. han esaten duzu, Biatu dezakegu. nahi duzu, aurreko atala hor da, Guztia postuan justo, Zuk entzun nahi duzu. Kontutik egon esaten dizuten dut. bestia, ja. super planetero, nire ustez. Eta entzun dudan esan dut. Niri hostia, iruditu zait hau baita, da, vamos. Osea, Osea, como atal batzuetan le falta la gangosidad, Los Planetaseko abeslariaren Bai. hauta izateko, osea. esan duzunean, gero fijatu naiz, eta bai. Osea, sorionak. Bueno, zuek zarete Baina- planeteroagoak, baina esaten molin baduzu, Bai, ez ditut. Bueno, a ver, ni pizkat, ez asko, Zerri- Foser da planeteroa. Planeteroa naiz. Planeteroa, ez da? Bai. Oso planetero. Unibertsolaria. Unibertsal. Tio, ni Ja ez. egon nintzen, bueno, planetero, ez dakit, Unibertsolaria. pizkat rolloa den, baina Alcalá Norteren kontzertuan, Onda, Ostia, pixka Madrilen. gorrotu dut Alcalá Norteko kizkurduna. se va. ni sin El más. batería. O sea, Alcalá no tengo como hijo tonto. metalera. Metalera. Abeslaria. Jo, eski A ver, es que nekatzen hau no, pixka. abeslaria Eso es muy Esa- madrileño. Ez da bezala. Bai, osa, Zua horrean linealekoak gorrotu dira. Aimar, baita, Madridko mirakatu delako. Baina, bueno, izan kontzertua, en plan, gratis, San Isidroko jaiak, sin más. Bueno. Ikusi nituen desde a tomar por culo, baina ondo. San Isidro, famoso San Isidro. Famoso San Isidro, el famoso Alavés. ¿No? La campa de San Isidro. Bai. Bai. Gustora, egon zein, San Isidrotan. Abiznaga ere jo zuten, no? Edo, igual aurten ez. Bai. No. Bai. Bai, Ez ni izango zigur. jo zuten Biznaga jo zuen? Baina, festen, azketan, Bai. azte euroan. Atzo, Trip VVV Tripping You, Mm, jo zuen Lehenengo eguna. Camellos, jo zuen
Rebe eta Oh. Amore. Bueno, Rebe Amorerekin? ez Bera bakarrik? bere bakarrik, eta Amore bai. Eta ez dakit nor gehiago. Egia esan Madrileko estena ez dut ezagutzen. Euskal Herrikoan justu nabil. Rebe da mítica, o sea, mítica. Bai, bai. Una Dream artistaza. Pop, Bai, bueno, Dream oso Pop ona, es oso como, ona. bai. Oso lasaia. Bai, Gringo, Oso musika. serio. poco grinkor. No, De podería. super rincón. Norman Bates da pixka tontipop, edo ez? Qué tontito. Ez, joder, aspaldian. Vacilando. Osea, izan da pixka remember bat, gure lehenengo galderetako batena, podcasteko galderetako batena, joder. Zein izan zen galdera, en específico, no sé qué, zen... Bai, joder, Ah, está ni bien, erantzun, no. ja. Siguiendo a tontipop, baina Taburete ez dakit. es tontipop. Las cariño. Las cariño. Joder, Miura, Ez, ez. me sale no. Ze izan zen en plan... Mirua da Ah, tontipop edo ez? Mirua tontipop. Hori zen. Ah. ¿Se llama? Bai. Bifa. Bueno, basakabi bada Osea, pizkat, en plan... Bai, egin Un genuen poco lehenengo hipercore, Xigoren eta hauen kapitulua, eta gero Miruarena komentatu genuenean, aldena bota nuen, Mirua da tontipop, bai, tontifolk, esan genuen zara. Antifolk. egia Se da. taldea, Sigor. Xigor. Ja. Eso normal. Erkaitu, Erabaki dugu ordu terdiko kapituloa egitea, ezta? Zakit zenbat dago. Hogeita maus minutu. Ia Hogeita berro. maus minutu. Hogeita maus minutu? Flipa, ez, Hostia. gehiago marrara. Venga, ba, Osa, bi pizka gehiago. orduko programa. Bi orduko. A tomar por culo. Gaur, Utzi grabatzen, utzi zero da grabatzen. limitea. Beste garagardo bat, venga. Dugu badakigu ondo sartu behar diren gauza guztiak. Bueno, egin dezakegu doble saioa, eta orain horrela ez da... Hartzen dugu beste gaina bat. Ez da azken atala. Oye, txalotua izan zen aurreko astean, amaitu nuela programa Bai, egia da. dei batekin. Muy guapo, Dei bat. Esan dez. ¿Estás en casa? No, acentoa ez, jo. Baina ez da nabaritu. A ver, da programaren amaiera, ez du inor ikusiko. Bueno, programaren amaierera ez, nik pongo lezela beste gara bardo. Vale. Ni ez du nahi. Ni ondo nago. Nik bai. Bai. Hombre, amaitu garala. Venga, va. ¿Cuánto Orain ninia, ninia, nuen, baina no me ha dado tiempo. Ninia, Eh? Ninia zarela. Eta defentsa? No, amaitu. No ez duzu defentsa. Ustaia. Nini euskeraz? Ez da... Ez ez da... Es. Ez. No, ez, verdad. No, bakarrik bilez. Jo, ni badut hemen SSS-ko kamiseta, baina justo Jon duelako Konfliktoak, kamiseta ez dut jarri. Baina, Es Betty Press. pues es que... Kamiseta berdina? Ez. Urdina. Ez. Claro. Bai, bihotzaren kamiseta. Hostia. Bihotzeta da. Bai. Ah. Jesucristo. Jesucristo Superstar. Hori Buenísima. demasiado. O sea que a mí buenísima. Bai, es la polla. Nik erosin nahi nuen txikitan, hasi urterekin, kamiseta bat marka batena, nik uste ja ez dakit zein den, zukana hemen, un toro y un Jesucristo, eta amak esan zian, ni de coña, y menos mal, que me habrán caído unas hostias. Bueno, Porque hemen hubieses aprendido. A hostias. a hostias. Ya... Mejor no. Oso bilatuak dira, SSS-en Jonek daraman kamiseta, baina Brasileko kolore... Ah, bai. Baina ez da- horia Nire eta gustatzen berdea. zait hori gehiago. Baina hori ja ez dute egiten. Koñon. Ez dut egiten ja... Edo, bai, deskatalogatuta. seguro que no. No, ziliteak be, baseukan, bat berdina. Bazeukan, bai. Ah, bai? Bai. En plan, mota honetako? Osa, zurdina ez, brasiliko kolorekin. Eta nik uste, igual, ziterena, politoko dela ez esena baino. Ez Bai, ez bertan ez ez du- ez oso guapo. No, zurdina ez, brasilekoa. Ai, badaki da. Zu, ni egon nintzenean SSS eta Siliziaren kontzertuan, uste dut Siliziak ez zituela kamisetakan. O igual esen Eta pelukak? Eta pelukak. Osa, Non ikusi. erosteko ez, Madrilen. Madrilen. Bai. Zer salatan? Ez du promo egingoa, bueno, promo egingoa a la Sala Sol, que Zein ¿qué más dará, no? Bai. Baina, es que, Hate. botellina 6 euro, Segundo. Hemen ere, ia sala guztietan horrelako da, Es que bueno, es una locura. Ya prácticamente. Esto es todo culpa de otro festival. Sartuko naiz, Toma, venga! Sartuko naiz. Ez. Bai. Bai, sartu. Sí. Baraia sartzeko. Baina orain, Bingen. Venga Supiria.
Cancelado por los dos lados. Se dio su por el BBK Live. Vamos a matar. Era fest. Ah, vale. Es que BBK Liveekin, claro, konflikto dago orain, ze, vale, BBK Live boikota egin behar diogu eta hori guztia, baina, claro, aldi batetik, de puta madre ze, 2030ean, Espainia, Marrokos eta Portugalen jokatuko da futbol mundiala, eta esan dute, bueno, eta estadioetako batzuk aurkeztu dituzte bai San Mamés eta bai Anoeta. Eta Bilbon edo egiten den tokian egiten dena, ezin da beste eventurik egon. Beraz, 2030ean egiten baldin bada Bilbon mundiala, ezingo da BBK Live egin. Orduan, de puta madre, ez da BBK Live egingo, Ez. baina futbol mundiala, Ez. Nahiago dut BBK Live Ni ere, egotea. ni ere, Futbol ni ere, mundiala ez ni egotea. ere. Porque luego... Vale, zen edo, atera ¿cómo es? txarren hemen ¿Eh? debate txiki bat, baina, bueno. El meme elekzioetan, Baal edo Deabru, ¿sabes? Un Deabru edo beste Deabru, ¿sabes? Pues, sin más. Pues nada, Aiara moztu dezakegu. festen komentatu duiate. A ver, Frakaso Aiaraldea kooperatibak egin aldu, pues, berriak ematerena, laguntzen, baina guk esan behar dugu zein den egia. Izan da, Aiara festen bigarren edizioa, eta oso sarrera gutxi saldu dituzte. Fracaso. Batakiz. ¿Por qué? Hori ezin dugu esan. Datu objektiboak zen dira. Era pela. Fracaso. Frakasoak bilatzen gaituztelako bestela. Ah, vale. Bueno, Ez, nor? Baina Aiara festen egon ziren bakarrik, Amurrioko jendea. Eta ni eso, Baina eso, txotxogorrikoak egon ziren Bai, bat Bad Bunny ikusten. Baden egia da. ziren, egia da. Egia da. Baina. Vale, ez sartuko, ¿no? Tengo que llamar a mi abogado sartzeko Bai. movida honetan. Sin más, es objektiboak izaten ari gara. Bueno, Datuak. baina aipatu behar dugu gauza bat. Bota. que me despidan. Aiaraldeak ez ditu festivalak behar, horrelako festivalak badira. Sin más. Sin más. Ados, gaude, bez? Orain musika- ematen. Musika, tokiko musika, bueno, gaudio justo musika estenarik ez dago, baina Sortu behar da, baina ez da sortuko. Txinaka, baina aiaraldeko musika estenaren kontragoa bilakatu alden edo bilakatu den festival bat da, eta azkenean hori Claro, oso guapo dago askotan, musikari ezberdinak eta onak ekartzen dutelako, baina azkenean ere sala batean hori ikusteko, hemengo, bueno, hemen ez dago salarik, baina gaztetxe batean ikusteko gaitasun hori galtzen duzu guztiz, porque gero eta sala gutxiago, ere, burubio, Urubio Bai. a tomar por culo. Hori da. Hori da, rip, Txelas moninuevok zer nahi duen. gaur Moztu dezakezu. nos metemos con todo, a pelo, amaituko dugu denbora. Moralian ez duguna egin, ala. Bos salaketekin, o sea, a tomar por Ya culo. está. Urrengo gaia. Venga. Venga. Sí dezakegu hemen, ja, daramago ja. Urrengo gaia, venga, ba, beste Saltzen ari gara. aurreko gunean egin genuena kuadriako mailan. Ni daukat apuntatuta hemen, kontzertuetan mugikorrekin grabatzearekin eta horren arira, Fredegen DJak egin du, rollo bere kontzertuak eta grabatu kamera profesionalekin eta amaitzen denean kontzertua jartzen dute QR bat, QR registratuta, eta deskargatu kontzertuan bideo. Horretarako dago YouTube. Bai. Ja. Una chorrada. Bai. Baina holan, como que berak esaten du horrela, jendeak ez duela mugikorra ateratzen, kontzertu asko osatzen dutela, etcétera, etcétera. Dirudi, o sea, el pertsona esaten duena, esto del bolsillo es el veneno. Claro, rollo Bob Dylan. Bere kontzertuetan, sartzen dituztela mugikorrak, sartu behar duzula mugikorra poltsatxo batean, imantatuta, eta gero erabili nahi baduzu, joan bersara, como kanpoko leku batera, eta hori. No soporta Bob Dylan. Ir a ver a Thatcher a Bergain. Bergainen ezin duzu, osea, mugikorra. Bai, baina tartez Ja, Thatcher. Broma. Vale. Ez dut lotu hori. Ya nago 1931, orduan Ba, ja ikusi ja. dut zer etorriko den. Eta Thatcher zen 5. diskoarekin, eta ja hori ja joango dira Bergainera jotzera. Normal, behiteskoak ikusten badute programa oso hau. Aipatuko dute,
Sartu dira zuloan beraiek. 2030 Ikusten zaituztegu, tal... Musu bat, Bueno, Norman ikusten Bates. bali magaituzue, badakizu zer dagoen. Norman Bates, teloneros de Thatchers en Bergain, Bergain, Claro. Pero Thatcher, teloneros de Norman Bates. Bergain garaia. Hostia, Norman Bates, vaya actores, ¿sabes? Cargándose la peña con psicosis. Vale. Bueno. Azkeneko gaia, venga. Venga, Que... venga, Jon, Venga, Jon, ¿qué se te ocurre? Bai, aurrekoan, dilo tuyo. gure Uf. Lioan gundenean zerbait hartzen, komentatu zen, Jon Maia kantzelatua izan dela. Ah. Zotzu zego kontua? Baina, bestea. Ja, hori amobila. Nik eta nire bikoteak bagenekiela nor zen Jon Maia besteak kantzelatua zegoen aspalditik. Eta kontu horretaz hitz egin genuen bastante. Kontua da, ateraztela Lion, gai bezala, eta ez ginen konturatu genekien zerbait zela. Orduan, hasi ziren derrepente, alako peste batzuk, bertsolariarekiko, Ahoskerak nahaztu egin ziren, dira eta Jon Maia. bata Dantzaria. Y-arekin eta bestea. Baina, zein. Bata irrekoarekin eta bestea ilatinoarekin. Da- Bata kantzelatua dago, bestea oraindik ez. Ah, la hostia. Ke? Agazartu du eta keda, benzo. Eta hitz egiten ginen ez kantzelatuaz, kantzelatua izango balitz bezala. Eta bota ziren argumentu. Joder. Bertso oso txarrak botatzen ditu. Silvio Me la pela egin duena. Rodríguez 5.000 pavo pagatu dizkio abesti bat berarekin aperatzeagatik. Hori da? Ez. Ah, hostia. Ojalá. Ah. Silvio Rodríguez eskatu zuen bere aka. Bai? Eskatu zuen. Kuban. Sin más, dato. Bere aka, Aka, 47. No, vale, ez da berrogeita zazpia. Ez da berrogeita zazpia. Bueno, berdina, pero para que se me 7-4, entienda de la pistola, AK pistola, es AKJ. vale. Silvio José. Claro, Silvio Rodríguez, Silvio José. AKJ Emilio José. pues ya está, hori izan da gaia. Bai. Zehazteko dantzaria dela, ez bertsolaria. Ba, ez salatu, mesedez. Ez ikusi programa. Osea, salatu dantzaria. Dantzaria bai, joder, dantzaria bai, baina gu. Ah, gu ez. Programa batik. Hori No, bai, gu salatuko dugu dantzaria ere, bai. Gu salatuko dugu dantzaria, Hori, baina ez salatu guriz. Zerratik esan dut gu ez, eta ez. Orduan, Ez. Orduan, gu salatuko dugu dantzaria. No. Sin más. Sartu gara ja. La boca del lobo, mesedez ez ikusi. Ordu txarrean. Ordu txarrean, no sei. Sortzia. venga, Lozano, corta. Ya está, Bueno, agur esan gabe. No, Agur, ya está. Azken kapitula Azken da. kapitula dela. Larra. Datos honores. Ni ez. Ez. Ni ez ezin dut hau egin. Jarrituko dugu orduan. Agurtu programa, agurtu demoraldia. Agur, uda hon pasa. Joder. Eskerrik asko ikusteagatik, eskerrik asko Zerbait bigarren gehiago? temporaldi honetan, egoteagatik hasieratik amaierara, egon zaretenak, badakit gutxi egon bat izango dela. Denboraldia hau izan da pixka tarreroa, egon garelako espazio ezberdinetan eta bizitzako momentu ezberdinetan, alare aurrera egin dugu proiektu gisa, baina esatekoa da, gustora egon garela egin ditugun kapituluetan, gehien bat guztiok egon garen kapitulu horietan, ez eta gutxiengoa izan. Eta hurrengo urtean itzultzekotan saiatuko garela, energia berpizten, saiatuko gara denbora gehiagorekin hartzen, 2 astean behin egin barbalin bada egingo dugu, eta idei izango da, proiektu txiki honi azkenengo aukera bat ematea, ilusioz hartzea proiektua, eta Maider Ramirezek baino elkartzketa hobeak egitea, ez ditolako, ez da egiten. Bueno, Arrivederci. agur. Ez dago, ez dago. Todo dicho por guas.